Eustat, Euskal Estatistika Erakundea, Euskal Autonomia Erkidegoko erakunde autonomo bat da. Estatistika informazio ofizial kalitatekoa, objektiboa eta erkatua garatu. Ekoiztu eta zabaltzen du, Euskal gizarteari eta ekonomiari buruz agintzen zaion gai ororen gainean. Familiei egindako ingurumenari buruzko inkestaren helburu orokorrak dira ezagutzea, etxeek dituzten ohiturak, kontsumo jarraibideak eta jarrerak ingurumenari, etxebizitzen ekipamenduari eta haren erabilerari dagokionez ingurumen alderdiekin lotuta. Laginketa izeneko estatistika prozedura bat erabiliz, 7.000 etxe aukeratu ditugu. Euskal Autonomia Erkidegoan bizi den jende guztiaren ordezko balioko dutenez, oso garrantzitsua da aukeratuta suertatu diren guztiek parte hartzea. Hautatutako pertsonak etxeko ekipamenduei, kontsumo jarraibideei, hondakinei, zarata eta usantzarrei, energia iturriei, garraio eta mugikortasunari, bizimoduei eta ezaugarri soziodemografikoei buruzko galderei erantzun beharko die. Internet bidez, telefonoz eta inkestako langileek etxera egindako bizita pertsonal batean erantzuteko aukera izango du. Internetez erantzutea gomendatzen dugu. Harrigarri erraza. Honekin batera doan gutunean, erabiltzaile zenbaki bat eta pasahitza bidali dizkizugu. Haiek sartu eta jarraibide soil batzuk bete, eta nahiko. Emaniko informazio guztia estatistika sekretuak babestua da. Euskal Autonomia Erkidegoko Estatistika Legearen 19. artikulutik 23. araututakoaren arabera. Zeinetan debekatzen baita pertsona zehatzen daturik zabaltzea. Ematen dituzun datu pertsonalak Eustatek tratuko ditu. Tratamenduaren arduradun den aldetik datuak babesteari buruz indarrean dagoen legeriaren arabera. Estatistikako emaitzak Eustateko web orrian argitaratuko dira. Informazio gehiago lortzeko gure doako telefonora dei dezakezu edo helbide honetara emaf@eustat.eus mezu bat bidali. Eskerrik asko zure parte hartzeagatik.